Oraindikan 50 urte ondoren dolua itxigabe daukagu. Erakundeekin egin dugun borroka justizia eta egia lortzeko izan gaitu amorru bizian, ez? Beti frustrazioan eta bere erailketan, ezta? Bihotza sendatu behar dut. Bueno, Mikel hori esan den nola Instituto Social de la Marina zegoen, eta orduan oposaketak izan ziren, eta horko Mercedesek lortu zuen plaza. Eta orduan nahi izan zuen guztioi afari batera konbidatu, ez? Eta aginan egin zuten restaurante batean, eta hortikan atera ziren, lau kotxetan atera ziren. Lehenengo kotxea lehenago joan ziren, eta haiek ere abisatu zuten nola lau kotxe ziren, nola funtzionarioak ziren, eta 3 kotxe atzetikan etorriko zirela, ez? Eta lehenengo kotxea orduan pasa zen, eta gero beste 3 zetosten. Mikelen kotxea atzera gelditu zen, azkena izan zen, eta orduan iritsi zirenean lehenengo 2 kotxeak naiz eta ez zuten ikusi seinalerik, ez ziren reflektateak izan, gau oso euritsua zen, iluna, eta 2 seinaleak 40 eta 60koak ja zeuden tapatuta kotxeak estaltzen zuten, ez ziren ikusten. Ordu batzuk lehenago, etak hil zituen 2 guardia zibilak arrasaten. Orduan, bai haien montatu zuten hainbat kontrola, hainbat lekutan, Donostian bai, eta hor bazuden harrapatzeko, esan detenitzeko eta hori reflektantearekin, ondo seinalizatuta, mesedez jarriko txemen, orduan, edozein momentutan, edozein despistea, hori izan gertatu zana, hasi ziren tirokatzen, ez? Gelditzeko seinalea ere 2 kotxe tartean eman zuten, Eta orduan, abisatuta zeuden, 2 kotxeak geldituta zeuden, eta Mikelen lankideak esan zioten begira, 3 kotxe gera gu bilok, eta orain 3garrena etorriko da, funtzionarioak gera, eta esan zioten gaina kolorea eta dena esan zioten. Eta gainetik, ja, ikusi zutenean, kamioi baten atzetikan gelditu zen Mikelen kotxea, esan zioten begira hori da, ez zuten ikusi ezer noski, ez? Eta denak tirokatu zuten, eta orduan hor, seinalea eman zuna gelditzeko ere, horrek ere tirokatu zuen. Bere relatoa da, saltatu inzan kontrola, eta hasi ginen tiroka egiten. Eta gero, hori, seinalak ez ziren ikusten, reflektante ez duten eraman, eta gaina kotxearen argazkia daude. Hori ikusten dira argi non daude tirokak eman da. Orduan ikusten baditugu argazkiak, ikusten dugu dago frentetik norbaitek tirokatzen, albo batetik beste bat eta atzetik beste bat. Orduan ez zan saltatu kontrola. Ez zan autopsiarik egin, baina familiko mediku batek berak ikusi zuen eta horregaitik dakigu 18 tiro zituela. Hauek zeukaten oinarrizko gauza badala impunitatea. Gerran zeuden, haiek esaten zuten hau gerra da. Orduan, gertatzen dianean halako gauza ikusten da beti argi. Haiek impunitatearekin egiten dutenean gauzak. Eta hau izan zen, bai ere relatoan, bere espediente polizialan, zeren zerbait gertatzen bada, espediente bat ireki behar dute. Hori obligazio bat zeukaten, no? Espediente egin zuten eta, segituan ikusten duzu kontraesanak. Rafael Lukeren kontra gerra kontseilu bat ireki zuten. Se había desautorizado el alto, ¿no? Guardia Zibilena. Gainera, Rafael Luque, erregimenaren tipo bat zan, ez dakat sentidurik. Gerra kontseilua ja itxi zen, ez da kulpablerik. Orduan bai, oraindak gakoa da hori. Rafael Luque ez bada arduraduna, zein da? Prestatu ginenean ja, funerala bukatu, han hasi ziren ja gazte batzuk detenitzen, Baina ateratzerakoan, garratxi bat bota gendun, zezegon. Lehenengo hilara bat zegon, horrela borobilean, ziala de ultraderecha,
pipakin zeuden ere, eta gero eske horren atzetik, baina ez dakit zenbat polizi zeuden, Eta hor zeuden legionarios de Cristo, falangista eta hauek guztiak. Jipoitu gintuzten. Eta testigantzek esaten dute, zeudela keban drogaos, goiukatzen, baskos de mierda, os vamos a matar a todos, talako... Bai, hor ama jo zuten, eta bera lankide batekin zegoen, eta agdun zegoen. Eta orduan zuten, ez bera jo, ama da, jo neri, jokasi ziren eta umea galduzun. Bueno, jo zuten, zarrak, gaztiak, kumeak, agdun zeudenak, lurrian egonda eta abisatuta agdun zegoela, berdin zitzaien, jo. Bueno, izan zen zarrazki bat. 17 inguru egon ziren komisarian hor, goberno zibilan torturatuak, 17 inguru hortik pasazien Martutenera, eta Martuten egon ziren 10-15 egun, eta gero topeko sententzia bat bi daude. Zurrituzuna, gaina 2 urte lehenago zenarra galduzun, aita hil zan, bihotzeko gaina izan zan baitere, ez da gaixotasun baten ondorez, izan zan da, batean, gure etxean, miren gero, hil zan ere bihotzekoarekin, orduan izan dira, agurtu gabe ez, eske hori ez dakizu ez traumatikoa dan, ze ez daukazu aukerarik agur esateko, ez? Orduan gelditu zera, horrekin, listo, eske oso... Gogorra da hori, ez? Amak borrokatu zuen, egon zan, bai funeralean egin zuen idatzia, onkigarria da. Egin zuen altzuen guztia, Andresekin jarraitu gendun etzigabe, hemen ez bazan, beste epaitegi batean, Audientzia Nazional, behartzana, hori guztia, hortxe egon zan, mehatxuak ere ez zuten gelditu, jo zuten eta horrek ere ez zuen gelditu. Eta nik beti esaten den amak askotu sufritu du bere gorputzean, mina hundiak izan ditu, bizitza guztian, eta hori Mikelen mina zan, Garrantzitsua da, oroimen ekitaldi honetan bere bizitza aipatzea, ze 21 urte bizirik egon zen. Claro. Eta guretzako niri horrekin ari naiz bihotza hasi sendatzen. Hori da guretzako oso garrantzitsua, ez? 21 urte ez lapurtzea ere. Zein beste borrokatu gera bere erailketa salatzen, hori geneukala barruan. Eta bizitza zer. Hori ere lapurtuko digute? Ez. Oaingoz nik ez dakit hemendikan urte batera zer sentituko deten. Momentu honetan, zauria itxi behar dut eta dolua egin behar dut. Oaindikan 50 urte ondoren dolua itxigabe daukagu. Ze erakundeekin egin dugun borroka, justizia eta egia lortzeko izan gaitu amorru bizian, ez? Beti frustrazioan eta bere erailketan, ezta? Bihotza sendatu behar dut. Orduan, indarrak berreskuratu, eta ez dizut esaten gero zer egingo deten, ezin dizut orain esan. Bai zerbait egitokeotan, inoiz ez dudala pauso bat emango erakundeen gana. Egitekotan zerbait egingo banu, izango da beti memorialistekin eta gizarte zibilarekin. Hori bai daukatela garbi, ez dakit pauso bat emango dudan. Baina garbi daukat nor dagoen gurekin eta nor ez dagoen gurekin.